izatea ez, bizi baldintzak. Lana, etxea, janaria, horiek dira dauden behar izan nagusiak, eta horretan zentratzen dira esfortzu handienak. Behin, hemen egonda, baina hau eraman dezakugu edozin tokira, behin, hemen bizitzen denbora gehiago daramasunean, eta zure bizi baldintzak hobetzen direnean, denbora, eta behin eta berriro, parte hartze eta denbora gehiago daukazu, parte hartu elizateko, parte hartze sozialean, eta baita ere, parte hartze soziopolitikoan. Baita ere, parte hartze soziopolitikoan. Badago erlazio bat parte hartzea eta populazioaren inguruko balorazioaren artean? Esan dezakegu, hau da, parte hartzea gizarte eratze pertzepzioan eragina dauka? Hau da, parte hartzen duzulako gizarte eratze pertzepzio positiboago bat daukazu, edo gizarte eratze pertzepzio positiboago bat daukazu parte hartzen duzulako. Erlazio hori joan etorrikoa da, ezin dezakegu esan deterministaena. Baina ikusten duguna da, parte hartzea, hau da, bertako populazioa oso positiboki edo oso positiboki baloratzen duen jendearen portzentaia altuagoa dela parte hartzen dutenen artean. Hau da, portzentai honek esaten diguna da, parte hartzen dutena atzerritar jatorriko, hemen elkarte desberdina hauetan, ikusten duguna da, parte hartzen dutena jarrera positiboagoa daukatela, hobeto baloratzen dutela bertako gizartea, eta integrazio eta gizarteratze pertzepzio subjetibo positiboago bat daukatela. Orduan, argi dagoena da, gizarteratzearen pertzepzio subjetibo bat. Galdezen zaio, 0-tik 10-era, zelan sentitzen zara integratua euskal gizartean? Hor kokatu egiten da. Pertsona bat, eskala horretan kokatu egiten da. Ikusten duguna da, parte hartzen dutenak, gehiago positiboago beraien integrazio pertzepzioa handiagoa dela. Zergaitik? Pertzepzio subjetibo horretan azkenean, hau da, erlazioak, Pako komentatuen bezala, erlazioak jokatzen dute, interakzioa eta parte hartzea, zerbait baldin bada da, interakzio eta erlazio gune bat. Sendoagoak, ahulagoak, formalagoak, baina parte hartzen duzunean gizarte baten parte zara. Gizarte baten parte bihurtzen zara prozesu horretan. Beraz, oso estu dago erlazionatuta gizarte eratzearekin. Eta hemen badago beste dimentsio bat, asko ez dena lantzen, alderdi politikoetan segurazki baietz, gero eta gehiago landu egiten dena, eta parte hartze politikoa hauteskundeetan. Nork bozka eman dezake? Bozka eman dezakeenak. Baina kontutan hartu behar dugu, jada, Espainiar nazionalitatea daukan jatorri atzerritarreko populazioen portzentaia gero eta altuagoa dela. Joaten baldin bagara inkesta hauetara, ikusiko dugu jatorri latinoamerikar batzuetan, inkluso ja 50% inguruan. Bozka ematen dute arazorik gabe. Begiratuko bagenu beste toki batzuetan alderdi politiko zehatz batuek egiten dituzten estrategia politikoak, oso agian horren inguruan, hemen ikusiko genuke zelan, bozka bat, hor egon daitekela, bozka kopuru bat hor egon daitekela. Baina, horretaz aparte, bozkatzen baldin badute, agenda politikoa ere baldintzatu dezakete, eta hemen ikusten duguna da zelan, beraien parte hartze elektorala gero eta handiagoa den. Ez dakit mai elektoralik egin duzuen azken hauteskundeetan, baina ikusten baldin bauzue, jatorria atzerritarreko populazioak eta gazteak ere bozkatzera doazenak, gero eta gehiago dira. Eta horrek azkenean, hau elementu zentrala da, zergaitik, poliki, dimentsio soziala zaratago, dimentsio politikoa ere baldintzatzen ari direlako. Azkenean, bertako herritarrak dira. Beraien agenda propio badago, interes propio, pentsionistek daukaten bezala bere agenda propio bat, gazteek dituzten bezala bere agenda propioa, kolektibo, gure gizartean dauden kolektibo eta talde desberdinak agenda politiko batzuk dituzte. Etorkinen kasuan berdina. Hor badaude interes batzuk, adibidez,
egoera izan daiteke harrera, izan daiteke egoera administratiboa, izan daiteke euskara ikasteko errestasuna eta ordutegi desberdinak, izan daitezke gauza asko. Eta hemen ikusten duguna da, parte hartze, hauteskundetan ematen den parte hartzea gero eta handiagoa dela. Eta gainera zer ikusten dugu, parte hartze hau desberdina izaten dela. Nor parte hartzen du gehien bat? Parte hartu dezakenak. Eta nor parte hartu dezake gehien bat? Espainiar nazionalitate pertsontaia altuago bat daukanak, eta hor nor kokatzen da gehien bat? Jatorri latinoamerikarrak. Kolombia, Ecuador, Peru, Argentina, Chile, Uruguai, Bolivia, hor ikusten da, argi eta garbi. Orduan hemen ere bai, gai interesgarria da. Baina argi dagoena da, hauteskundetan parte hartze politikoa gero eta altuagoa dela. Eta bukatzeko ondorioak, populazio osoarekin alderatuta, beraien jatorri atzerritarreko populazioaren parte hartzea basuagoa da, baina ere askoz basuagoa, orokorrean basua delako, bale? Non ematen da gehien bat parte hartzea? Eremu sozialean, eta non gutxiago eremu soziopolitikoan. Non ematen da gehien bat parte hartzea? Aisialdian, erlijio elkarteetan eta kirol elkarteetan, bai? Eta gainera, jatorriaren arabera parte hartzen mota hori aldatu egiten da. Generoak, eragina dauka, argia da, emakumeek gehiago parte hartzen dute bizilagun elkarteetan eta hezkuntzan. Zer dago hemen? Zaintza. Hezkuntza, bizilagun elkartea, laguntza sareak, ez? Gizartea, zaintzari buruz hitz egiten dugunean, ia beti pentsatzen ari gara, ez? Gizarte zerbitzuak, zaintza, pertsona zaintza, baina komunitatearen zaintza nork egiten du. Hau ere bai da, komunitatearen zaintzaren beste dimentsio bat. Emakume gehien bat. Eta gizonak? Kiroletan. Gustut hemen errolak agerikoak direla. Ikasketa mailak eragina du. Bigarren mailako eta goi mailako ikasketetan parte hartzea handiagoa da. Denborak eragina du. Orduan, kakotzen artean obsesionatu egin behar gara bertan etorri den pertsona bat parte hartzen, orain dela gutxi etorri den pertsona bat parte hartzen ez duelako? Ez. Migrazio prozesuarekin erabat erlazionatuta dagoen dimentsio bat delako. Eta testu inguru bat sortu egin behar dugu, testu inguru egoki bat sortu egin behar dugu, zaugarritasun egoeran dauden pertsonak parte hartu alizateko. Pakok esan duena ordutegiena. Claro, eske parte hartuko dugu larun bat arratsalde batean, jarriko dugu bilera bat arratsaldeko 7 eta larun bat batean, zer gaude egiten gu larun bat batean arratsaldeko 7etan? Gura aisialdian. Nork dauka aisialdia ordu horretan asteburu batean? Galdera interesgarriak. Ez dute parte hartzen zaitik tal, ez? Noiz parte hartu daiteke? Noiz ikasi daiteke euskara? Hor, gustut, denborari gutxi erreparatzen diogu, baina denborak asko esaten digu, inklusioa bermatzeko asko esaten digu. Orokorrean parte hartzea eta gizarteratze pertzepzioaren arteko erlazio positiboa da, gero eta parte hartze gehiago, gero eta gizarteratze pertzepzio positiboagoa, eta dimentsio politikoa gero eta handiagoa da, eta gero eta handiagoa izangoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arkaitz hautespenagatik, oso argi eta garbi. Eta orain Itsasok. Itsasok esperientzia bat Hernanin azaldu du. Itsasoliko ona Hernaniko udala kulturartekotasun, berditasun eta lankidetza zinegotzia, publizitatea eta harreman publikoetan lizentziatua. Hainbat errei mugimenduan ibia, ala nola euskalgintzan eta internazionalismoan. Aurrera, 25 minutu daukazu. Listo. Bueno, egunon, eta mila esker gonbidapenagatik.
Eta ia esan, plazerra da hemen egotea eta aurretik Arkaitz hizlari izatea. Ja, hasi naizelako nire aurkezpenan aldatu nahi ditudan gauza batzuk pentsatzen. Tira, esan bezala, ninator esperientzia bat partekatzera zuekin, kasu hontan Hernanin daukagun kulturarteko plaza feministaren esperientzia. Hernani pentsatzen dut gehienok kokatzen duzuela, Gipuzkoan dagoen herri bat da, Donostiaren periferia horretan, 20.500 biztanle inguruko herria da. Pixkat dimentsioa ere kokatzearren, bai. Eta esan bezala, bertan daukagun ekipamendu baten esperientzia partekatzera nator, pentsatzen dudalako jardunaldi hauen baitan ulertu dela kulturarteko plaza feminista izan daitekeela Arkaitzek dion testuinguru bat. Testuinguru bat eskaini dezakela jatorria atzerritarreko personen parte hartze hori sustatzeko, ezta? Baina oraingoz hori besterik ez da, testuinguru bat, bai? Ez da hortarako sortu den espazio bat. Orduan, mandoa falta zait, ezta? Bai. Hori da, bai. Mila esker. Hori da. Orduan, hau da berez ikusten den hori, hau da hainbeste harridura sortzen duen ekipamentu hori. Garai batean eskola izandako eraikin bat, gaur egun guretzat, gure kulturarteko plaza feminista dena, ez? Eta jendeak hau ikusten du, eraikin hau, jendeak izena ikusten du, ez? Eta nik uste irudi horrekin geratzeko joera dagoela, eta kasu hontan uste dut ariketa zintzoa dela, eta dagokiguna dela ulertzea nola iristen garen Hernanin horrelako espazio bat izatera, ez da? Ez delako horrela bapatean sortu. Eta uste dut ariketa hori egin beharra dagoela. Horregatik ekarri dut kulturarteko plaza feministaren logoa ikusten duzue, baina uste dut azalpena egin beharko genukela banan-banan eta proposatzen dizuet gauzak egin behar diren bezala betik gora egitea, ezta? Zergatik den feminista, zergatik den plaza eta zergatik den kulturartekoa. Bai. Hasteko feministarekin. Feminista da Hernaniko udalak, besteak beste, izan duelako hegemonia politiko bat, ezkerreko gobernuak izan dituelako urte luzez, askotan, eta horrek ekarri duelako baita ere, ausardia politiko bat, edo ez, hainbat politika aurrera eramateko, haien artean politika feministak, ez da? Hernaniko udalean berdintasun saila duela 22 urte sortzen da, kontutan hartu, ez dakit ez Bizkaian egoera zein den, baina Gipuzkoan berdintasun sail batzuk oraintxe abiatu dira. Eta karo, horrek ematen dizu, ez, egoeraren dimentsioa. Berdintasun saila sortzen da, eta berdintasun saila sortzearekin batera, paraleloki sortzen da parte hartze espazio bat, dela berdintasun kontseilua, horrelako aholku batzorde moduko bat, udaleko berdintasun politikak adosteko, herriko eragile, feministekin, eta baita ere herriko eragile LGTB kolektibuekin adibidez. Horrek azaltzen du zergatik Hernanin berdintasun kontseilu hasieratik mixtoa den, bai? Emakume eta gizonek parte hartzen dute, eta horrela ulertzen da baita ere plaza feminista kasu hontan eremu mixtoa dela, bai? Orduan hor badago apostu bat, eta apostu horren atzean beti dago, hau ezin du izan lelo bat, bakarrik daudena da baliabideak. Hernaniko udalan berdintasun saila izan da baliabideak, ekonomikoak, humanoak izan dituen sail bat. Eta horrek ekarri du eraginalizatea bai udal barruan eta baita herrian ere, ezta? Eta herrian eta udalean legitimitate bat lortu alizatea. Epa. Zer iban barko nioke? Honek aurrera egin dezan? Listo. Eta da plaza. Eraikin honi zergatik deitzen diogun plaza. Hau badakizu mugimendu feministak urte luzez aldarrikatu du emakumeentzako espazio propio baten beharra, ezta? Eta hortan dauzkagu emakume etxeak edo esaten dena, ezta? Emakumeak saretzeko, elkartzeko, topatzeko espazio seguru bat, emakumeen etxe bat, ezta? Esan bezala, Hernaniren kasuan, aurretik bazegoen berdintasun sailak zuen lokal bat, hor biltzen zen berdintasun kontseilua, esan bezala, LGTB mugimenduak, inkluso gizontasuna, maskulinitatea lantzen zuten pare bat kolektibo ere hor biltzen ziren, eta beraz, kontseilua mistoa zenez, erabakitzen da gure espazioa izatea ez hainbeste etxea, baizik eta plaza, hau da, etxea da pixka bat eremu pribatua, ez? Eremu pribatura eraman gaituztela, eta plaza bada espazio publikoa hartzea, ezta? Orduan gurea plaza izango zela, espazio hartzeari begira,
Eta etzela inbeste emakumeentzat, norentzat, baizik eta zertarako zen, ez? Eta kasu honetan da plaza bat herria feministago egiteko edo feminismoa sustatzeko, izan emakume gizon ez bitar, ez? Orduan, bueno, Hernanin zentzua du, kasu honetan, ez du zentzua hau herri guztietan, emakume etxe izan beharrean plaza feminista izatea, bai? Zorionez, hasieran eskaintzen zaigun areto lokal hori txiki geratzen da eta aldarrikatzen da espazio handiago bat. Eta espazio handiago hori da, argazkian ikusi duzuen eraikin oso hori, bai? Eta erabakitzen da, eraikin hori izango dela etorkizuneko emakumeen etxea edo plaza feminista, bai? Eta hor zabaltzen da parte hartze prozesu bat, eraikin honek izan behar dituen, ezaugarriak eta parte hartzarekin adosteko. Bai? Eta azken elementua da kulturartekoarena. Nola iristen gara hausnarketa horretatik, kulturarteko plaza bezala definitzera, ezta? Hontan ere badago politika publikoen eragin bat, ezta? Udal askotan, herri askotan gertatzen den bezala, berdintasun saileko teknikariari momentu hortan eman zitzaion, baita ere eramango duzu migrazioa edo kulturartekotasuna, eta lankidetza, kooperazioa. Kajon desastre batzuk izaten dira horrela udaletan, ez? Kontua, nik askotan esaten dut, hemen egiten dela karentzia virtuz. Hau da, teknikari berdinak gai hauek bere gain hartzeak, ekarri du baita ere, gai hauek elkarrekin lantzea, ez? Ez da kasualitatea, adibidez, kulturartekotasuna sustatzeko, berdintasun kontseilua zegoen bezala, kulturartekotasunean sustatzea, herrian eragile bat sortzea, kasu honetan AMER, Asociación Multicultural de Hernani, AMES SOS Racismo, gero elkartzen da SOS arrazakeriarekin, elkarte hori sustatzea, eta elkarte horrekin hitzarmen bat egitea ja 2007an, herrian pertsona migratuei aholkularitza, akonpainamendua eta sentsibilizazio lana egiteko. Orduan, sail berean bagenuzkan baldintzaiek, eta ja herrian bagenuen talde bat, persona migratuak antolatzeko baliabideak izan zitzakeena. Bai? Itzulpenarekin jarraitzen zait? Zenik hitz egiten dut? Bale, osazkar. Orduan, esaten dudanean, sailak elkarrekin egotea aukera bat zela kasu hontan, da, ez dela kasualidadea, AMER elkarte honek emakume talde bat sortzea, hasieratik. Emakume migratuen talde bat izatea, ezta? Edo, Hernaniren kasuan jabetze eskolak, edo alduntze eskolak, antolatzea baita ere pixka begira da horrekin, ez? Jatorri ezberdinetako emakumeentzat ere egokiak izan behar dutela, ez? Edo, lankidetzaren kasuan ere, lankidetzako proiektuak sustatzerakoan, beti esaten digute, Hernaniko oinarrietan ikusten dela, ez? Asko lehenesten dela, adibidez, generoarekin zerikusia dauzkaten proiektuak, ezta? Genero berdintasunarekin. Orduan, hiru gai hauek elkarrekin egoteak ematen digu aukera bat, gaur egun hainbeste hitz egiten den intersekzionalitate hori praktikara eramateko, ezta? Baina aitortza bat egiten dugu beti, egia esan kulturarteko integratzea etzen izan hausnarketa teoriko bat, izan zen espazio falta bat. Izan zen, esatea, oso ondo eraikin bat, mugimendu feministarentzat, oso eraikin handia da, herrian behar asko daude, eragile sozial gehiago daude, agian konpartitu behar da. Eta hor parte hartze prozesu hortan esan nahi dut AMERreko emakume talde honek ere parte hartu zuela, eta beraz begirada hori ere bazegoela, hor esan zen, konpartitu zeinekin. Gauza bada plaza feminista izatea, bestea da hemen egotea eragile sozialen, ez? Emakume etxe batek, bai izan behar ditu baita ere baldintza batzuk, ez? Emakume ontzako espazio seguru bat izatea, indarkeriari aurre egiten ari diren emakumei espazio seguru bat, eskaini izatea, aholkularitza bat. Eta parte hartze prozesu hortan ikusi zen, zentzua izan dezake, espazioa AMER SOS arrazakeriarekin partekatzeak. AMERrekin bulegoa bota behar zen, beste eraikin batean, eta orduan beharrak ekartzen gaitu esatera, espazioa konpartitu dezakegu, izan dezake zentzua. Beldur guztiekin. Eta prozesu hau 2016an egin zen, eta orduan beste berdintasun teknikariek eta beste berdintasun sailek eta esaten zuten. Zer egitera zoazte. Osea, ez? Oso ausarta zen espazio misto bat izatea, gainera persona migratuak ere egongo zirena bazen olako zerbait emakume etxen eredutik edo aldentzen zena asko, ez? Hori 2016an egiten da,
Eta gerora ematen dira baita ere, inkluso Euskal Herriko mugimendu feministan eta ez, baina hortik datoz eztabaida batzuk, nola sartu intersekzionalitatea, ez? Hori lantzeko beharra, ez da? Orduan gure eraikina irekitzen dugunean, badakizu oso lehen esan dure bako, parte hartze prozesuek duten arazo bada, gero emaitza datorrela askoz beranduago. Eta guk, pandemia, obra eta bar pasata, 2021 zabaltzen dugu plaza feminista, hau da duela 3 urte. Esango nuke justo gai hauek ja mugimendu feministaren agendan zeudenean, eta inkluso ez, migratutako personen elkarteetan eta mugimenduetan ere eztabaida hauek oso bizirik zeuden momentu batean zabaltzen dugu, ez? Horregatik ematen du dela eztabaida honi erantzuten dion espazio bat, baina berez ez dator, guztiz hortik, baina bai dator, esan bezala, espalditik egindako apostu batzuen ondorio, ez? Uste dut hori aitortza garrantzitsua dela, ze galdetu izan digute, eta horrelako zerbait jarri daiteke beste herri batean? Ez dakit. Ikusi behar da aurretik ze baldintza dauden, ez? Seguraski horrelako leku bat irekiko bazen, beste espazio batean, ez dauka zentzurik, ez da? Orduan, kulturarteko plaza feministaren kasuan, ikusi duzu eraikina, ulertu behar da, ekipamendu publiko bat da, kiroldegi bat edo kulturetxe bat izan daitekeen bezala, bai? Zabalik dago, eta hori izan da postu garrantzitsu bat egunero, astelenetik ostiralera, goizeko 9:00 gaueko 9:00, bai? Eta larun bat goizetan. Horre egin genuen saiakera bat, aipatu duzunean, larun bat arratsaldez ere irekita mantentzea, begira horrekin, ez? Beste jatorri batzutako herritarrek ere erabiliz ezaten, eta hor gabiltza gure kontraesanekin, hau kudeatu nahian. Eta espazio partekatu bada. Udal ekipamendu baten neurrian, esandako sailak berdintasuna, kulturartekotasuna eta lankidetza espazio hortan daude, bulegoak, teknikariek hor egiten dute lana, eta ondoan daude eragile sozialentzako espazioak ere. Beraz, espazio partekatu bada. Hau bada eztabaida bat, batez ere berdintasun sailei dagokienean, sailak egon behar duen udaletxean, ez, dela casa madre esaten den hor eragiteko, edo egon daiteken horrelako espazio batean eragile sozialetatik gertuago. Eta gure kasuan, uste dugu interesgarria dela udal saila egotea eragile sozialekin batera espazio berean. Beraz, barrutik hau da. Batzuk hemen egon zarete, eta ezagutzen duzu espazioa, barrutik hau da. Herri askotan dauden eskolen forma hexagonal hori dauka, hortik ere logoaren forma. Eta espazio honek, nahi sartuko espazioaren ezaugarrietan, gonbidatuta zaudete joatera, baina hau da, prozesu horren emaitza, ez da. Espazio hau da jatorrizko atzerri, jatorri atzerritara duten personentzako parte hartzegune bat? Hori da aztertu nahi duguna. Espazio honek daukana, bada, esandakoa, Amerso Sarrazakeriaren bulegoa bertan du. Eta gero arituko gara parte hartzeaz, baina, bisitea, espaziora datozen, bisita guztien laurdena, Amerso Sarrazakeriaren bulegora da. Eta horrek ere, prefiguratzen du pixka bat espazioaren erabilera, ez da? Esan bezala, bada baitare eragilentzako espazioa, ikusten zenuten patio honetatik, gero gelak daude, bai? Gela bat da udaleko bulegoa, baina beste gela bat da eragile feministentzako bulegoa, beste bat Amerren bulegoa, eta gero erabilera anitzeko espazioak. Eta erdiko plaza hau, hasieran esan nuela erabiltzea pentsatzen, eta orain beti erabiltzen duguna. Orduan, programazio propioa egiten dugu, hitzaldiak, jardunaldiak, zinemaldia. Zinemaldia esaten dut, antolatu dugulako lankidetzatik ariak erresistentzia historioen zinemaldia deitzen dioguna. Laizter izango da, gonbidatuta zaudete hortara ere. Eta gero espazio hontan ematen dira baita ere jabetze eskolak. Hernanin 20 urte daramagu jabetze eskolak antolatzen, baina lehen egiten ziren bat kulturetxean, bestea kiroldegian, eta orain denak egiten dira espazio hontan, ez? Eta orduan erresagoa da jabetze eskolen helburura iristea, dela saretzea, bai, hor harremanak egitea, bai, elkar elikatzea, ez? Orduan espazio berean jabetze eskolak eginda, emaitza hobea da. Eta baita ere espazioa ireki genuenetik zerbitzu berri batzuk jarri genituen martxan, tartean aholkularitza juridikoa emakumeentzat, indarkeriari aurre egiten dioten emakumeentzat nagusiki, baina egoera ezberdinetarako aholkularitza juridikoa, eta elkarzaintza taldea litzakela indarkeria matxistari aurre egiten dieten emakumeentzako talde terapia moduko bat, bai? Pixkat osatzeko bestelako zerbitzuak ematen direnak, aldunditik eta abar. Hauek dira, gutxo gara bera, ematen diren zerbitzuak,
Eta ikusita aurretik Arkaitzek egingo zuela parte hartzaren inguruko radiografia bat, esan nuen, joango naiz ni ere ikustera gure espazioaren parte hartzea zein den, zeguk ere memoria oraintxe argitaratu dugu, ikasturteko memoria bai, 23-24. Eta karo, topatu nintzen sorpresarekin ez daukagula jatorriaren arabera datuak hartuta. Bai, dauzkagu datuak hartuta sexu genero aldagaiaren arabera, adinaren arabera, hizkuntzaren arabera ere badaukagu, eta hemen ez dut jarri, baina izan daiteke, baliagarri zaigun datu bat, baina konturatu naiz ez dugula jaso jatorriaren arabera, ezta? Parte hartzari dagokionez gutxi gora bera, datua gainetik eman da, ia 11.000 persona pasa ziren lehengo kurtsoan zehar, eta esan bezala lehen, horren 125 edo laurdena dira Amer Sosarrazakeriaren bulegora joan direnak, gehienak, beraien migrazio prozesuen inguruko aholkularitza eta jasotzera. Ez du zertan, baina, normalean, Amerren bulegora hortara joaten dira, ez da, gehienak. Eta gero, hemen ikusi duzu sexu generoaren arabera, espazio misto denez, esatea, noski, emakumeak ala ere direla gehiengoa. Gizonen portzentaia hor ikusten duzu eren batekoa dela, eta egia da, gizon asko ez direla joaten hainbeste bere burua feminismoan formatzera, baizik Amerreko aholkularitza jasotzera, ez da. Adinean, hau izan daiteke adinean ere, beste emakume etxeekin alderatuta, esan genezake agian adintarte bajuagoa dugula, izan daiteke baita ere bestelako elementu hauengatik, bai? Baina, ikusten duzu adinean zer den. Eta hizkuntzaren aldagaia jarria nuela hasieran, eta ez dakit zer egin duan horrekin, hizkuntzaren aldagaian ikusten dugu euskera eta gazteleraz gain, ia 105 dela bestelako hizkuntzen erabilera, bai? Hortartean 2,5 arabiera. Horrek ere adierazten digu, seguraski beste emakumeen etxeetan, agian hizkuntza erabilera datuak ez direla horiek, ez da aniztasun bat irudikatzen du hizkuntzaren erabilerak, baina, alaren nagusiki ikusten duzue, espazioa euskeraz eta gazteleraz erabiltzen dela, nagusiki euskeraz. Eta hauek dira, pixkat ematen ditugun zerbitzuetara, ze adineko herritarrak gerturatzen diren. Esan bezala, ez daukat aukerarik datua emateko jatorrien arabera espazioa nola erabiltzen den, ez? Eta Arkaitzen aurkezpenean zalantza sortu zait, ea espaziora joate hutsa parte hartzea kontsideratu dezakegun. Bai, zegu dauzkagun datuak dira espazioaren erabilerarenak. Egia da, ikusita panorama zein den, espazio bat, ekipamendu publiko bat, habitatze hutsa, jaba dela zerbait. Eta ikustea espazio publikoa hau dela asko zanitzagoa, beste espazio batzuk baino, bada zerbait, ez? Baina horrekin enintzake usartuko esatera hori denik, jatorri atzerritarreko herritarrentzako parte hartze espazio bat. Bai ikarri duana, ondorio batzuk, ikuspegi horretara begira, ez da? Hasteko esandakoa, jatorri atzerritarreko herritarrak nagusiki Amer Sosarrazakeriaren bulegora etortzen direla, beraz baitera azpimarratu horrelako elkarte bat herrian eukitzearen beharra, eta horrelako elkarte bati baliabideak ematearen beharra, bai? Izan dezaten aukera benetan, eta denbora hori antolatzeko, eta beraien agenda plazara ekartzeko, ez da? Bai dago, igual pertzepzio kontua da, espazioaren erabilera handia egiten dutela jatorri ezberdinetako herritarrek. Beste espazio batzuetan, baina nabarmenagoa da seguru aski. Eta hau ere igual pertzepzio kontua da, ze agian datuek esaten dute hori, laurden bat dela, jatorri, Amerrera etortzen den erabiltzaile kopurua. Baina badaukagu sentsazio bat horrelako espazioak mugimendu feministak aldarrikatu baditu ere, gero erabileran, praktikan, egunerokoan, espazio erabiltzen duten asko direla, esaten dugu ez, sistemaren ertzetan geratzen diren herritarrak, ez da. Egia da, Amerrek antolatzen dituela adibidez, hizkuntza ikastaroak, bai euskara, bai gaztelera ikasteko. Espazio honetan hasi garela ematen jatorri atzerritarreko seme-alabentzako errefortzu eskolak, bai? Horre ematen dira ikusten genuelako zentzua izan zezakela horre ematea, eta beraien gurasoa, amak, ere espazioa ezagutzea, ez? Asko erabiltzen da espazioa, eta aldiz mugimendu feminista agian ez dago hainbeste espazio hori erabiltzen, ez da? Izan daiteke baita ere, agian guk beste espazio batzu dauzkagulako baita ere erabiltzeko, ez?
Eta gero badago datu kurioso bat, dela oso absurdo Hernani ezagutzen baduzue, baina eraikin hau ez dago zentroan, ez dago kaskoan. Dago kaskotik 3 minutura, baina jendearentzako da periferia. Eta orduan, kosta egiten zaio jendeari, kultura etxera oso natural joaten den bezala, ontara, ez?